Gure proiektuaz zetorren bat bera zentrata guana, baina bai launduzku gero ondakinakin gure proiektute gero, horrekin ondakinakin zerrein, eta azkanin bai launduzku gure proiektuaz aurreatxea. Eta bizitxi ondo, azkanin geroako balixoko eskun gauza bata, eta azkanin gu proiektun bertan barrura arte zartzen ga, eta dana jakin birou, hasieratik amaiera zelan etxen da izen gauza guztik, eta azkanin baire interesgarrixe ikasiroen guzti. Gure proiektu honek eragin handi xeukira, porque azkanin guk nahi dugu lorture uregitxia kontaminanti. Eta hori horrek eurak esplikazkun gauzik guri asko lagunduzku, ze azkanin nahi dugu gure munduntzako aurrerapen batzukoti, eta geu ez pagazten horrek gauzak etxen. Ero uregitxia kontaminanten mundu txarrerutzen gara.